Arratsaldeon da ongi etorri maiatzeko plenontara. Hasingo Kontxi. Zerrendako lehenengo puntua da 2022ko apirilaren 25ko eta maiatzaren 19ko bilkuren akten onarpena. Konforme zaite? Bai, konforme gara, guk bentsat konforme gara, baina hitza hartzean nahiko nuke puntu honetan. Ez dakit, botat. Bai, bale. Ni bakarren nahi nitsuan argitzea, bai, hola. Ni bakarren nahi nitsuan argitzea bi kontu, bai, aurreko plenoko bi kontu, ez naiz eztabaidetan sartzuko, baina bai argitzea nahiko nuke azkenean, aktak hor geratzen dira eta argitzearren, bai. Apirilako eta 25ko plenuan, apirilako eta 25ko plenuan idatzi ofizialen inguruko galdera bat egin eban, bai? Eta bertan, galdetu neban, Ainoakin aukegin joan eztabaida edo elkarrizketan, galdetu neban idatzi ofizialak erantzuteko eperik zeuan, bai? Eta akta berriz ikusitza emoten dau ez dagoela eperikan. Hori irakurketa hori leike da akta, bideoakta ikusitza. Eta, argitzean nahiko nuke, udal erreglamendu organikoaren arabera, baiet, erantzuteko epea dela hilabeteko epea. Orduan, erregistro orokorrean aurkezten dianetikan hilabeteko epea. Orduan, argitzea nahiko nuke hori horrela dela, bai? Ze aurreko plenuan, geratu zen, ikusten modu zuen bideoakta, zalantzan geratzen da, bai? Orduan, hori alde batetikan nineban argitzea. Eta gainera, gehitzea nahiko nuke, horrelako idatzien aurrean, adibidez, badago idatzi, pare bat idatzi dare, dagoeneko bati epea pasauta, eta beste bati, aste honetan, hilabete hori aste honetan beteko litzakiena, orduan, bai eskertuko ginuke oposizioaren lana erresteko erregistroan idatzi eitzen dian eskaerei erantzutia hilabeteko epean, besterik gabe. Eta beste bigarren puntua argitu nahi nebana, izango litzake 7. puntua, apirilako 25ko plenoko 7. puntua, argitzea nahiko nuke. Bertan, da Olaso dorrearen inguruko puntua, bertan, guk aldetzen dugu, etara ginoa, etara neban gaixa, aktibitate lizentziarena, uste gogoratuko zatela, eta hor momentu baten, bideoakta ikusten baduzue, momentu baten esaten da, azkenengo lurralde batzordean komentatu zala, bai? Eta, gaur teknikarixakin topatzen, akta hori horrela da, bai, estatu dozta hori esela horrela, bai? Pasauzen azan, apirilak 12ko lurraldeko batzorretik pasauzen azala Olaso dorreak eindako eskaera bat, oniritzia emate jako, Olaso dorreko 3. solairua egonkortzeko eskaerari, bai? Eta aktibitate lizentziari dagokizun gaixa, teknikarixak esan dozta, ekaineko batzorretikan pasauko dela. Orduan, bi puntu horrek nitsuan argitzea aurreko plenotik datoztena. Ados gare aktarekin, gertauzan, beste gabe. Bai, lehenengo puntuari buruz, gero korreo truke bat euki gendun eta hilabete bateko epea da. Alabe, puntuan erabileran inguruan ez da behiratu genke, baina uste dut bai haitxodetako bisak, naiz eta zuzenean lotura euke aurreko hileko plenoko aktarekin, erregu galderatarako aproposa irakela dan ere itzisa. Alabe, eta behin sartuta gaixan eta kontxe gaitzatu moduan zuzenketa hori inda, bere momentuan izan zen aipamena ezuala epe hori, badago erreglamentuan arabera, baina hori zuzenketa hurrengo gunean argitzu zinuen, kontxikin argitzu zinuen zeuk maite. Eta bigarren gaixan inguruan, zuzendu beharrian nago neu berriz. Eta orduan bezan ginuan, batzorde hartan egisa da, Olaso dorrean inguruan beste puntua pasau zala, baina itxatu zala, aktibitate lizentzien inguruko erregistroa emonda zeukela. Eta uste dut hori, gaur argitzu behar izango zinuen moduan, dala dokumentazioa aurkeztuta dagona eta datorren batzordera pasatzeko dagona. Teknikoaren oniritzisa edo ez-eskuarekin, baina hori orduan etxatu ginen zen erregistrauta bat zeuala. Urrengorako eskaera eta galderetan erantzungo dut,
baina okerrez banabil, eta oin buruz nabil, orduan igual gaizki konfunditzeko aukera badago, aurreko lurraldeko batzordea, buruz nabil, esaten dut. Orduan, igual konfundingo naiz, baina aurreko lurraldeko batzordea, apirilak 12 izan zen, konfirmabimako ginoan, lurraldeko batzordean ekainean konfirmatzea guztauko jaten, ea oker nabilen edo ez, baina lurraldeko batzordea apirilak 12 izan zen, eta okerrez banabil, eskaera apirilak 20 sartu zuten. Orduan, aste bete berandu hau. Nik hola daka jasutan, era puntietan, baina esaten dut, urrengo lurraldeko batzordean argitzuko dala, eta pleno 25 izan zala. Argitzea, baina pendiente geratuko da, eta argituko dugu eskatuko nuke batzordean argitzea. Ados, kontxu horreko puntura. Zerrendako bigarren puntua alkatearen jakinarazpenak. Daukazu. Hirugarrena, Bergarako baratze ekologikoen esleipen eta kudeaketarako ordenantzarien hasierako onarpena. Proposamenean dien bezala, orain hasierako onarpena emango litzaioke, eta 30 egunez, lan egunez, jende aurrean jarriko litzeke interesatuek erreklamazio eta iradokizunak aurkezteko. Eta epe horretan erreklamaziorik aurkeztuko ez baritz, behin betirako onartu eta ulertu, eta argitaratu ingo da boletinean. Onartzaren alde... Atzalde handenai. Bueno, igual, boskatu baino lehen hau gure botaren azalpena ingo dugu. Gu astu nitu ingo geha, zeren eta, bueno, prinsipioz, ordenantzarekin ez dago arazorik. Ezken feinan, Gipuzkoan zehar, herri askotan daun ordenantza da. Testatuta esango nukenik, ja, esperientzia badago, hau gestionatzen, eta, bueno, guretzat egokia bada. Zatik azken feinan, hasieratik baitere, komentatu genuen hori. Hor, hemen, asmakizun gutxi egin behar zirela, baizik eta, gauzak ja nahiko landuta zelan beste herri batzutan. Baina, gu ez gare ados kokapenarekin, beti esan dugu guretzat San Josepeko kokapena ez dela egokiena, eta pentsatzen dugu, alde horretatik, boluko mandan egitea, askoz sinergia eukileizkela eta baita ere toki bezala aproposagoa. Orduan, abstenitu ingo geha. Nire ikonaban esan, gaur emoten dugula beste pausu bat, proiektua martxan jartzeko, ez da? Izenen ematearekin igual atzerapenakin bagoiaz, aurreikusitako epietan, da igual herritxarri jakinaraztia, naiz da izenen emateekin aurreikusitzi baino berandu gabizen, proiektua bere martxan doiala. Eta, prozesua doiala. Ulertzen dugu, ez? Landerrek esan dakoa, eta, izan zeikien, eta sinistu nahi izan ezkero hola, proiektu haura obialitzakela, izan lehike, baina proiektuan bertan esan jasotzen olakoek, ez da? Proiektuarek etzaukan azterketarik egonkortzearekin lotuta, eta, ezaban bermatzen, ez luke bermatuko horrela izango litzakenik, ez? Hortuakan eitxiak boluko malda egonkortuko leukenik. Gainera, jabetza, ez da udalarena, eta horrez zailduko leuke prozesua eta dana, ez da? Hortaz, gaur beste esan dako moduan beste pausu baten mondogu, leku honek ekartzen da bena da, hainbeste urtetako eskara bati ja erantzuna emotia, eta, iruditzen jaku, pausu hau emonda gero, uda inguruan herritxarrek aukeri aukiko da bela, hortua erabilgarri aukitzeko. Nik, eta ustot, kokapena zaratago, eta ustot debate hori superauta zegoela, egon zan bere momentuan eta ez da bai amai ganean, erabak izan udalaren jabetzako lur batzutan proiektu hori garatzea eta denboretan emotzan askoz be aukera hundizoak, kokapenak hainbat baldintza ikustezen gainera hobiak ebaz euskala, eta hortaz aparte, usteot gaur onartzea goia zena ordenantzia bera dela, ordenantzia esaten duzu moduan Landerrek inungo kontrakotasun barik aurrera eruandan prozesua da, eta horren bozketa aurrera batera goia zela itxatu nahiko nuke. Nahorek zan dabe moduan, asko posten gaitxu martxan eukitzia epe oso laburrian hortu horrek, eta uda ontarako jaizen emotea zabaltzeko eta jendiak eskuragarri eukitzea oso pozgarri zaguretako. Kontxine oso bozketzakin? Ordenantza onartzaren aldeko botoak, kontrakoak, abstentzioak, onartuta gehatzen da. 9 aldeko botokin,
eta 7 abstentzioke. Jabez egingo dut. Laugarrena, tokiko ekintza jasangarria eta tokiko 2030 agenda Euskadin bultzatzeko udalsarea 2030 udalerri jasangarrien Euskal Sarearen berriztapena akordioaren aldeko atxikimendua. Orduan, egiten den proposamena da, bidali zitzaizuen akordio horrekin udalak batekia eta atxikitzea eta alkateri almen ematea sinatzeko. Onartzaren aldeko botoak, hau batez, onartuta geratzen da. Segi egingo dut. Bosgarrena, Solaluze Sociedad Kooperativa Enpresak Bergarak udalarekin izenpetutako lankidetza hitzarmenaren interpretazioari buruzko eskaera. Udalak eta Solaluzek hitzarmen bat sinatu zuten eta hitzarmen horren 3. eta 7. klausulan hainbat konpromiso hartzen zituzten. Adibidez, fiantza bat jartzea bermatzeko eraikiko zala osintxun eraikin berria. Udalak ia baimena emanda dauka eta beraz proposamena izango litzeke klausula hori betetzat ematea eta fiantzarik ez eskatzea eta bestaldetik lide enpresak ere ia aurkeztu do eraikina botatzeko lizentzia eskaera eta beraz kalmitak ere aurrera doaz eta proposamena da horiek betetzat ematea eta hori adieraziz idatzi bat bialtzea ez Solaluzeri. Onartzaren aldeko botoak, hau batez, onartuta geratzen da. 6. 2022ko udal aurrekontuaren 4. kreditu aldaketaren onarpena. Kasu honetan, kreditu behigarriak txertatzen die eta onartzea udalbatzari dagokio. Ze kreditu dien proposamenean zaztuta dale. Guztira, 1.902.000 eta 200 euro dira. Onartzaren aldeko botoak, kontrakoak, abstentzioak, onartuta geratzen da 15 aldeko botokin eta abstentzio batekin. Boto azalpenik edo? Bai, gure boskatu horretin nireban azalpena motia, baina, gure aldezko boskaren arrazoia da aurrekontuetarako landu ginu zenean, aurrekontuen lanketa eitzen egon ginean, akordio bat sinatu ginuan EH Bilduk eta EAJak, eta onartu zuten EAJak Eusko Alderdi Jeltzaleak egindako 13 proposamen, 13 uste dut izan ziala, 13 proposamen garatzea onartu zeban EH Bilduk, eta gaurko kreditu aldaketa honetan, ikusten ditugu txertatuta dauzela guk proposatutako isa proiektu guztiak. Partida bat zehaztu dutela isa proiektu guztiak. Orduan, horregatik bota dugu aldeko boska eta esatean egin, hemen dauzela, onartutako 13 proposamen, 13 ez dara, baina isa guztiak, eta aurten garatzeko aukera dauzen, onartutako edo adostutako neurri xamintzat. Eta zalantza bat zeukagun, eta argitzean niko ginuk ez dakigu ondo ulertu dugun. Hemen kreditu aldaketetan onartzen da eta hola proposatu ginuan guk eta hola sinatu zan akordioan hileta zibilak etxeko espazio gune bat adostia zehaztu zan, zehaztu zan hitzarmen akordioan. Eta bileretako baten ulertu dugu, ez dakit ulertu edo, hileta zibilak etxeko guneaia erabakita edo erabakita dauan edo ez dakit ondo ulertu dugun, eta orduan horri buruz galdetzeaneko ginuke ze puntutan dagoen edo
igual ez dago, baina, galdetzean iko ginuke. Nagore emogotza ditza, Udal Gobernuan izenean azalpenak emoteko, edo puntuaren inguruan irakurketa emoteko, eta gero sartuko azalpenetan ondo pentsatzen bat, maite? Bueno, Maitek esan da moduan, aurkezten dan 1.900.000ko Jesus, esangot kreditu aldaketa puntu honetan, aurrekontuetan hitzartutakoak, ez? Eta lehentasunezko aurreratara beharreko hainbat proiektu agertzen die. Identifikatu behar ditugu hainbat proiektu batzuk urgentzia zein behar zienak. Horiek burutzeko gerakin jarabiliko da eta baitza 500.000 euroko emailegua osatuko da, ezta? Eta bestea itxatzearren diru horrekin burutuko dien proiektua Boluko Malda, Ilerko Kapilla, Martoko proiektua idaztea, Ieta Zibilak, San Blaseko bidea gurutzea, zein energia berriztagarria moduko proiektuak izango diela. Hortaz, sortu dira aurrekontuetan hitzartutakoak gehi lehentasunezko edo urgentziazko beste proiektu batzuk eta horri erantzutera dator 1.900.000 euroko kontu hau. Horrek aitzatu dutakoan hildutik esan dakoa, badare partida batzuk konprometitu dakoak eta Maitek azaldu oso moduan aurrekontuen eztabaida hartan edo negoziazio hartan hartu da konpromisuen garapena bideratzeko sartzen den partidak, eta beste batzuk identifikautako hainbat biharri erantzutera doazenak eta lehentasunezkoak ikusten diena aurrekondo aitzatu den moduan. Esaten zinean puntua konkretoki, egisa da negoziazioetan iriginean, bai gobernuak eta bai EAJ plantatu zinuen, gu ikusten ginoan bihar hori konpartitzen zala, eta Ieta Zibilen ingururako espazio baten biharra komeni zala herrizan, uste dut hori aspaldi datorren eskaera bat dela, eta horren gainean genbiltzala gainera ordenantzaren berrikuspen bat planteatzen, eta abar. Badakizue baitza ordenantza hori berrikusteko, hainbat aurrelan egin beharra dago, eta plantamentu hori itzen bagaitzen, ez duetzen informalki espadabe komentau izan ditugu aukera diferentiak, eta tartean egon die beste hainbat pauso, kasu honetan Ieta Zibilak edo Doluaren eta inguruarekin lotuta, eta bat izan zen adibidez, paiasuek, herrien lagunek indako aportazio bat zala eta laboratorium inguruan inzan landaketa bat, Doluaren lanketarako espezifikoki aurrekusten zalako inguru haure egokizizen zeikiela. Eta hemen kasualidadez, baina neurri baten biharrak ala bideratzen zabalako tokau da han inguruan, kabaieritzak ziren inguruan, aizetiak, sekulako kaltiak sortzea. Eta egisa da, eta hori da aurrekoan antolakuntza batzordean irten zana, bagabiltzera planteatzen, eta ikusten dugu aukera oso ona, Ieta Zibiletarako espazioan, aldintza batzuk betele izkela ikusten dugulako, eta sortutako kaltiek eskatzen dabelakoan aktuazio bat itxia. Eta ikusten ginoan oso interesantia nolabait baliatzea sortudan kalte hori eta egoera hori erantzun bat emoteko Ieta Zibiletarako biharredadan espazio batera eta nolabait dauzkagun baliabide urri horrek ondo bideratzeko eta zerbitzuaren eskaintza eta gure eraikin baten edo espazio baten biharrak uztartzeko. Eta hortik izan zen planteamendu aurrekoan antolakuntza batzordean nolabait komentau ginoanean eta loturen ginoanean Ieta Zibiletarako bideratutako partida hori eta kabaieritzen berritziaren edo egokitziaren partidaren edo diruaren artean. Beraz, ondo ulertu badot, ja aprobetxau dozue egoerak, azaldu dozue egoera egonkortu indiazan, egisa da, kalte batzuk sortu zitsuan, eta beste ekintza batek bebai, hola sortu ez, eguna sortu zeban, eta egoera aprobetxau egin zen, ez? Baina dagoenek orduan erabakita dago han izango dala, hori da galdetzen dutena, edo prozesu bat izango da, eta gu bai prozesu horretan parte hartzeko aukera izango dugu. Noski, ulertzen dut, ordenantzak administratiboki bere lanketa eramango da bela, bere denbora eramango da bela. Baina kokalokuaren inguruan gure aportazioak eitzeko aukera izango dugu eta eztabaidatzeko, edo bentsat hitz egiteko gune bat sortuko da horren inguruan, edo erabakixa hartuta dago. Erabakixa ez dago formalki hartuta, baina bai egisa da, badago kontratazio txiki bat pasauta, hango emergentziazko aktuazioa eta
proiektu baten idazketarako, eta bai aurreikusten genuen bertan, erabilera horrek eukilezken biharrak identifikau, eta nolabait lanketa hori itxia. Itxitxa ez dago, baina esan dakoa, badakigu baliabideak urrisa diela, badakigu bihar batzuk badauzkagula, eta ikusten genuen oso modu interesante izan zikela bi horrek ustartzeko. Aurretik be inguru hortan, identifikau danean ingurua espazio hori egokiz izan leikela, bai lasaitasun aldetik, bai itxura aldetik, bai toki aldetik, kokapen aldetik, halako lanketak prozesu maila pertsonal eta kolektiboan prozesu horrek aurrera eramateko. Itxitxa ez dago, baina guk bai behiratzen dugu lanketa horri, lanketa hieta zibien espazio baten sorkuntza momentu honetan kokapen hartara. Guk eskartuko ginuke lanketa horretan bai oposizioak kontuan izatia, baina oposizioak azkenengo 3 urteetarako planteautako proiektu bat izan da, eta lanketa horretan gube parte hartzea nahiko ginuke proiektu horretan, eta baitza gainontzeko guztietan, gainontzeko proiektuetan bai parte hartzea nahiko ginuke. Gehienak azkenengo 3 urteetan proposatutakoak dira, eta parte hartzea nahiko ginuke erabakixak hartu aurretikan. Ustot saiatzen gala ate horre zabalilagatzen eta parte hartzerako bideak uztartzen, beste barik kontan be dudabarik jakinda gu bagabitzela eta gobernu modan bagabitzela lanketa hori itzen dudabarik zabalduko itxugatiak lanketa hortan parte hartzeko. Kontxi hurrengora, mesedez? 7. 2022ko udalerri-puntuaren 5. eta 6. kreditu aldaketa onartu zemandako dekretuen berri ematea. Maiatzen 18ko dekretu baten bitartez, erabakitzen kreditu gaikuntza bat ekia, 17.373 eurokoa gizarte larrietarako laguntzetarako. Eta maiatzaren 25ko beste dekretu baten bitartez, erabakitzen baita kreditu gaikuntza modalitatea erabilita, beste kreditu aldaketa batekia, eta baserri bideak eta kundeetatarako 55.000 euro aurreikustea. Da besterik gabe jakinean geratzeko. 8. 2021ko kontu orokorraren onarpena. Kontuen batzordeak hasierako oniritzia eman zion, erakusgai egonda, eta ez da inolako erreklamaziorik aurkeztu, beraz, proposamena da kontu orokorra onartzea. Onartzearen aldeko botoak, aho batez, onartuta behatzen da. 7. Barkatu. 9. Hainbat ordenantza fiskalen aldaketaraen onarpena. Proposamena noantxe banatu dizue, bilera honen aurretik inda ezoizko bilera bat antolakuntza batzordekoa, eta onartza planteatzen den ordenantzaren aldaketak dia jaso dituzuenak. Zozara saldu nahi duzu, bozkatu ingo dau? Hartu, esati igual ikasturteko lehenengo ordenantza fiskala diela honek, eta iruditze jakula fiskalidade kudeaketarako erramintza interesgarri izan lehikela. Ubedalak ematen dituen ikasturteko zerbitzuen tasa eta prezio publikoak sartzen dira hemen. Eta hemen proposatzen duguna da ordenantza fiskal hobetan ez, igoera bat, eta horren azalpena pixkat, badakigu KPIa zein mailatan igo danez, eta ze mailatan dauen, eta hortaz udal zerbitzuaren kostua be ego indala. Honi aurritzeko gure proposamena hasiera baten 105 igotzia zen, eta jaso ginuan ez, EAJ-tik ez igotzea edo proposatu zen beren momentuan. Prozesu baten ostian 103,3 igoera proposatzen dugu, ez dugulako igoera ez egitea ikusten, udalak bere zerbitzuak emoteko biharrezkoa ditualako diru sarrerak, bai. Orduan, KPIan aurten igotzen ez danak, ez da bakarrik urte honetan galtzen, baizik eta, ez da berreskuratzen urrengo urtietan. Hortaz, 103,3ko igoera proposatzen dugu, nahi dugulako pixkat, zerbitzu publikoen aldeko proposamen bat egin.
Aurra maite. Bai, bueno, gure taldearen boska abstentzioa izango da, bai, eta pixkat nagoreka azaldu da belako, ez? Azaldu da ben moduan. Gure proposamena zan urrian egin moduan, urrian beproposatu ginoan 0% igoera, ez dugu uste igoerak eitzeko momentua danikan, are gutxia pandemia baten ondoren guak bizitzen gabitzalako, eta usten dugulako, herritxar askoren arteko arrakala handitxu indalako, bai? Eta usten dugu, pertsona batzuen beharrak handitxu indiala are gehiago, ez? Pandemiaren ostian. Ordan ez dugu uste igoerak eitzeko momentua danikan. Eta bestalde, kontuan izan da, udalak €1.000.000 gerakinak izan ditxuala aurten, usten dugu horrekin tirain beharko litzakiela eta ez ordenantzak eta herritxarrei tasak eta zergak igoaz. Horregaitzik, eta 3,3 horretara iritsi gazenez negoziaketa baten ondorioz, gure boska izango da abstentzioa. Baina, insistitzen dut, ez gauz ados igoerarekin, baina, nola negoziaketa bat egon da, gure abstentzioa emango dugu ongo boska. Nik aipamen txiki bat itxia, maitek esan duzun moduan, biharrak, herritxarrenak hazin die, eta sistema publiko baten sinisten baldin badugu, ulertzen dugu, zerbitzu publikotatik itxendan birbanaketa egokisa izaten dela. Eta birbanaketa hori hain zuzen be, kasu potente bat edo volumen importante bat foru fondoaren bidez jasotzen da, baina beste bat udal finantzaketa propioa da. Udal zerbitzuak eta tartean gizarte zerbitzutatik itxendan banaketa sozialago baten oinarri dana. Eta hori da hain zuzen be, esaten duguna guk ezin dugula kuestion hau. Eta IPCA neurri baten igotzen danean, gutxienez maila orekatu baten igoberriarra dagola zergak, tasak, eta kasu honetan gehienak, ez dira horrek, kasu honetan gehienak prezio publikoa die. Eskaintzen dien herritxarrei, eskaintzen jakoen zerbitzuen kobrua, emoten jakoen zerbitzu horren portzentaje altu baten edo baju baten. Eta uste dut hor daukagula erronka ondisa eta dala nolabait fiskalidade guztia alik eta progresiboena izatean pausuak emoten jarraitzia, baina beti nolabait udalak zerbitzu publiko horrek emoteko gaitasuna baldintzatu barik. Eta hori, foru fondua eta fiskalidade propioaren bidez, diru-sarrera propioa bermatuaz eitzen da. Eta insistidu hori, oinguan 3,3 hori ikusten nuen egoki aitortuta, bihar batzuk egon lezkela herritxarren artean, eta nolabait banatzia karga fiskal hori udala eta herritxarren artean, eta udalak bere esfortzua itxea bai, baina beti be konstante izan da zerbitzu publikoak emoten oinarrisa finantzazioa eukitzia dala. Eta zerbitzu publiko onak eukin nahi baditugu, ezin dugula baldintzatu gure ordenantza fiskaletatik eratortzen dien ingreso guztiak. Bozketara pasako da, Kontxi. Eta bozketara pasa horretik adierazi kasu honetan ere emango gendukela hasierako onarpena eta 30 egunez jende aurrean egongo litzekela. Eta ez baldin bada inolako alegaziorik erreklamaziorik aurkezten behin betirako onartuta ulertuko diela. Ordenantzen aldaketa onartzaren aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak, onartuta geratzen da 9 aldeko botokin eta 7 abstentziokin. 10. 2020 akatza dago, ez da 2022. 2020 eta 2021ko inventarioen zuzenketaren onarpena. Bidali zitzaizuen sartu beharreko alta, baja eta aldaketak, eta proposamena izango litzeke onartzea. Onartzearen aldeko botoak, hau batez, onartuta gehatzen dira. 11. Lorenzo Askasebarrek egindako Jose Maria Barandearan eskulturaren doaintzaren onarpena. Proposamena izango litzeke doaintza hori onartzea eta eskerrak ematea udalari egindako doaintzagatik. Onartzearen aldeko botoak, hau batez, onartuta gehatzen.
Nik hartuko nahiko nuke hitza kasu hontan, aurreko astean izan zen, ja 10 bat egun Lorenzo sorpresas agertu zala, eta abixau zosten nola San Pedroan daukan piadeko bere lanian detaile batzuk itxera, ikitu batzuk itxera etorritxa aprobetxauaz, Bergarako herrixari eskenin nahi zotzan eskultura hau ekarri zebala, eta oso, gustora hartu neban, alkate moduan, alako aukera bat izatia, herrixaren dako izango zen ondare bat jasotzeko. Eta nire partetik bintzat, eskerra trasladatzea berari, eta berakin lanian ibili den tartekuei, eta Bergaran beti ongi etorrixa izango dela aitzatzea. Bai, barkatu. Nipe eskerrak eman nahiko notzake Lorenzo Askasibarri, indako doantza gaitxikan, eta baitxa berakin batera ibilidean lantaldiari, bebai, beraiei esker bebai erakusketa ikusteko aukera izan ginua, eta bere lana biztaratzeko, aukera sortu zen. Bera elgetan bizi izan zen urte batzuetan, baina elgetarra izan zen, baina Bergara begertukua. Baina, bai, maigaineratu nahiko ginuke, beste kontu bat. Eta da, komunikabideetaz eitzen dan erabilera, ez? Gaur onartu, ez? Kontxik esan da moduan, gaur onartu da doaintza, bai? Eta gaur, udal pleno honetan, onartzen da, eskerrak ematea Lorentzori bere doaintza gaitxikan. Baina eske udal gobernuak, maiatzaren 25an, ja onartu zeban, sare sozialen bitxartez doaintza. Eta gainera, eskerrak eman zotzan, eta aurreratu zan. Niko goratzea nahiko nuke, hau dala, plenoa, osoko bilkura dala, puntu honek jorratzeko lekua. Gaur onartu da. Gaur baino lehen hau nolan, osoko bilkurantik pasau gabel gaia nolan onartzen da sare sozialetan. Ez aldauka honek baliorikan, ez aldauka pleno honek, osoko bilkura honek ez aldauka baliorikan. Ez dakit, nun geratzen dan osoko bilkura honen balioa, bai? Nik uste dut, eta batzuk horatuko zate, baina aurreko legealdian beholakoak izan ginuzen, bai? Eta zuek izan zinaten momentu hartan hemen eserita zinatenak kritikatzen, ez? Udal gobernuak eitze zeban erabilera sare sozialena eta udaletxeko baliabidena. Nik uste dut, oin reflexionatzeko momentua iritsi dela. Bizentzutan batetikan gaur onartu dalako eta ez maiatzaren 25an, eta bestetikan sare sozialen inguruan eitzen duzuen erabilera. Ordan, mai gaineratzea niko ginuke eta berriz be eskerrak emotia Lorenzo Askasibarri eta bere lantaldiari. Ustot ez da bizte irakurketa zuzen haitzen. Egisa da, sare sozialetan publikau zan, eta itzen zan, hain zuzen be, berak eskaintza hori egin zebala, eta herritxarte guzti hori eskaini izotzela aitortu eta eskerra emon. Gaur egisa da, formalki, udalak onartzen da bela horren jasotzia, eta gure inventarizuan sartu, eta nolabaiz guk ondare hori aitortzea. Baina erabilera okerrataz, eta aurreko legaldixan aipatzen nuen nolabaiz guk eitzen ginoan kritika, edo momentu hartan eitzen zen kritiketaz, eta usteot hor zabitzela nahaztu naixan asuntua. Orduan, aitzatzen ginoan, udal gobernuak erabilera alderdikoi bat emotezotzala, eta hainbat kasutan proiektu askoren ezagutzarik gabeko informazioa eta modu alderdikoian trasladatzen zala. Eta hori da hain zuzen be gaur egun ez dena eitzen. Kasu hontan, egisa da, komunikau zala, plenotik pasau barik, eta hori formalki esango kontxik, baina ez dut uste sekulako akatza da nipe, naiz eta onarpena gaur emoten dotan udalak, baina egoera horren jakitun eta Lorenzok eskeni zebala jakitun, zineten aurretik logiko bentzaten moduan komentauta, eta nolabait, pleno ontara be karbiako zala aitzatuta, kontxikin gero aitzatu neba moduan, formalidade hori emon jakolako. Baina herritxar batek indako eskaintzaren berri emotia, ez dut uste, kontraesanetan doianik. Eta esan dakoa, desde luego, udal komunikabideen, baliabideen erabilera, ez nuke benetan konparau nahi, aurretik itzen zarenarekin.
uste dut benetan asko zaintzen duen kontua dela, eta erabilera alderdikoia emotia saiesten duen kontua dela. Oso konstiente galako udal gobernua gala. Eta udal gobernu moduan tokatze jakula komunikatzia udal jarduna. Eta horretara bideratzen dugu udalaren komunikazioa. Bai, bakarri bukatzeko, nik ez dut esan sekulako akatsa danikan, baina udal administrazio publiko bat ganen inean, nik usten dut epiak eta plazoak eta formak lan zaindu mea ditugula. Eta 25an publika argazki edo 25an publika maiatzako 25 argazki hori edo 31an ez doia inora, bai? 5 egunetako epian ez doia inora. Orduan, nik uste dut forma horrek zaintzia gure ardura dela. Eta osoko bilkuratik pasau behar bada, osoko bilkuratik pasatzen da, eta guazen gauzak ondo itxera, horretarako garemen, gauzak ondo itxeko. Eta horren ardura guga. Orduan, jakinda plenotik pasau behar dela doaintza bat, guazen ondo itxera. Horretarako gare gu eredu izan behar gara. Etxikan publika behar da aldez aurretikan. Hori da, esaten gabizena. Guazen, administrazio publikoak ezarritxako jarduerak biharnan moduan eitxera. Eta bestalde, gorka, esatea, komunikabideren erabilera oso kontu ondixakin eitzen dituzuela, gonbitatuko notzuke, bilera batera, eta hausnarketa bat eitzera, azkenengo hilabete, 2 hilabetietan eitzen ari dan erabilera, eta atzela erabilera hori handitzen doian, eta erabilera alde baterako erabilera. Baina, hori beste tema bada, nik nebana maigaineratzia zan, gaur dala onartu dana, eta horrela esan dau kontxek, gaur dala onartu dana, gaur osoko bilkurak osatzen ditugun 17 onartu dugun daintza badala, 17 emandako eskerrak diala onartzen dana, eta ez maiatzako 25an. Eta administrazio bat kudeatzen dugunean, hori bezain dira dela, formalismo horreko zaintzea. Baina zeu zaiz baina maite esaten duz moduan gaur komunikau balko da, udalak onartu dau Lorentz Askazibarrek egindako doaintza onartzea. 25an ez zuen inungo problemarik komunikatzeko Lorentz Askazibarrik Bergarako herriari eskeni dotza doantza hau, eta hori da komunikau zana. Eta ez dago inungo problemarik zentzu hortan, eta bestean ezin dana dain arrixa bota eta esku hau. Udalak, udal komunikabidetan, erabilera alderdikoia, emote eruaten dabela, erabiltzen dabela, uste baldin bozu, esan zertan, desde luego, udal jardunara komunikatzeko erabiltzen baldin badau, nik ez dakit egizten da, zenbat edozein notizia, albiste, artikulu, komunikatzen ditugun gure baliabidetan. Baina erabilera zuzena dala, ziurtatzen dut. Insistitzen dut, osoko bilkurak berekizua daka eta errespetauen bia da, 17 zinegotziko osatzen dugu eta errespetauen bia dia prozedurak. Duda barik, eta prozedurak errespetatzen ditugu hontan eta beste eta nian. Saiatzen gabintza eta bestela, hortza eta prozesinua markatzeko. Baina, desde logo, oso seguru zaten dut, prozedurak zuzentzen eta zaintzen saiatzen gara. Kontxi? Eskaera eta ganderen puntura pasa baino lehen, beste gai bat aztertzea proposatzen zaizue, eta da udalaren ordezkaria aurreskola partzuergoan izendatzea. Lehen itxasnek enduken izendatuta eta bere ordezkoa eskendun izendatu. Gai hori aztertzearekin konforme zaete? Batez hori zehatuta, proposamen zehatza da ekaitzaran berri izendatzea udalaren ordezkari. Onartzaren aldeko botoak, kontrakoak, abstentzioak, onartuta gehatzen da 9 aldeko botokin eta 7 abstentziokin. Eta azkena eskara eta galderak. Espadago, bukatzutat moten dugu. Ondo pasau, horrengo astean Paskoa ditugu, ondo pasau Paskoak.